Bueno, niri behin ikasle batek esan uzten, bueno, nik Donostiako arte eszenikoen tailerrien klaseak emuten dituen eta ikasle batek esan uzten onomatopeiekin berbaiten hauela. Ta nik onomatopeiekin? Ta berak, bai, oza, ez dituzu esaldixak bukatzen, oza, onomatopeiak erabiltzen dituzu. Ta nik, bai? Ta hasten nintzen apur bat, niri buruei bueltak emuten eta esan nagoen, ostra, eixe da? Osa, nik ikasle batei esan biharrezkero, igual, imaginau, miren, begiratu Joni eta sentiru barrua ustu moduan itxe jatzula, ba, esaten utzan, miren, begiratu Joni eta sentiru... baina ulertu itxen ustien, osa, superrondo ulertzen ustien. Eta konturatu nintzen, onomatopeiak komunikatzeko erramintak ziela. Osa, ez ziela egako atariko frogan izerdi hotza provokatzen dauien hotx simple horreitako batzuk. Osa, benetan erabilgarrixak ziela. Eta buruai bueltak emuten pentsau nahuen. Ze importanteak dien onomatopeiak gauzak irudikatzeko edo bizualizazioak eitzeko. Ez? Eta eredu moduan, ipuinau. Demagun, bazen behin, putzuetan plistiplasta ibiltzea gustatzen zitzaion ume bat. Sara. Eguraldi txarra egiten zuenetan nortxaritzen zen, firinfaran alde batetik bestera, ijita, aja, zirtzart mugituz. Eguraldi txarra egiten zuen hauetako batean, tida, zerua ilundu, eta sekulako burrumba. Mara-mara botatzen hasi zuen, eta haizea ere... Sara beldurtu egin zen, eta dinbili danbala etxera itzultzen saiatu zen, baina ez zuen ezer ikusten, eta alako batean, plausta! Putzu batera. Ai, min hartu zuen, eta alako batean prakan, Jon, eta usuretzat, tarrat! Beldurtuta zegoen. Eta bihotza, taup, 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 danborra da baten antzera, rapata plan, rapata plan, rapata, rapata, rapata plan. Atzealdetik beldurrarekin aizeren bat edo bestere, bai, turrut eta puf. Ikusten zela bizualizatzen dano zondo, oza, dano dakigu, puf, horreik zelako puzkarrak dien, ez da? Epelak. Bueno, igual dutxo, aurrera jarraituta. Sara etxera itzultzen saiatu zen tipitapa, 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 aurrera egiten. Ta alako batean, ilunpetan, dilindalan, haufa, herria gertu. Baina Sara goztuta zegoen, eta alako batean, atxuz! Hemen gelditu ingonaz. A ber, atxuz? Osa, doministikua atxuz, zeinio okurru jakon onomatopeia hori. Osa, doministikuak ezin die transkribiru, osa, doministikuak ez daukien modu konkretu bat. Osa, doministikuak desberdinak bie bat abestetik. Osa, eta hoin gainera hori demostratzeko nik hemen nire talentu sekretu bat aitortuko dut zuet. Hemen Euskal Herri danan aurrien, aitortuko... Beste talentu bat. Nik aitortuko gure dotenien nineikela doministiku. Eixe da, eta bitxu, aitzi esan ja. Izan berriro, ja. Hori ez da atxuz, hori da JKLMNO, baina atxuz, ez da, bueno, a ber, ipuñekin jarraitxuz. Sara, beldurtuta zegoen, bai, eta alako batean, dapa, ideia bat burura. Ostatua, saldabero bat zanga-zanga edateko aukera. Eskua patrikan sartuta, txin-txin, herrire iritsi eta batean, brist, brist, ostatuko argia. Barrura sartut hortxe zegoen jende guztian lasai asko, txor, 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 txor. Ta Sarak alako batean aulki batean, apa... Zerbitzariari txoixo muturra eta saldabero bat eskatu zizkion. Aurrena txoixo muturra ekarri zioten, eta zasta, labana sartu, eta klask egin, eta urrup, barrura. Eharra, handi gutxira, salda, bor-bor zegoen. Eta hosteko fu pixka dut egiten hasi zen, baina alako batean tirrin, tirrin, telefonoa hartzera joan zen, ukolondoarekin katiluari eman zion, eta salda parrast, eta gainera telefonoa erantzun da, pu, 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 pu. Bueno, egun hortan, Sarak ikasi zuen bere lezioa. Eztarria errearen, salda, lehen bailen, ikimilikiliklik edatea. Hori ez egitzen zer zen, ez da, inbeste zen, ikimilikiliklik bikela, ba, ikimilikiliklik. Ba, tragua traguen edatia. Egun ere ikasten da zehose barrixea, ba, hoxe, itzak, onomatopeiak, keinuak erabilitza, elkarru lertu behikela. Edo ez, baina importantiena, komunikau gaitezen. Ezkerrik asko.